Beno, beno. Jup. Naiz non nagoen oroitzen sikiera. Ekin Manmon. Osea, hemen bizi da erregea. Eta lehenengoa... Osea, hotel batean bizi da. Zentzu dauka. Dirua. Beste aldea hau. Dirua dena neria. Aha. Suposatzen da dena urrezkoa dela hemen. Osea, zuhaitzak ere urrezkoak dira. Tximista bate jotzen badu. Normal. Hondamendia besterik ez dakar. Zer dena super garestia. Ez dakit dena oso garesti izango den, edo ez? Dena oso garestia da. Ez. Bueno, bai. Unicorn Helm. No, ez toka dirurik honentzako, así que agur. Zagit oso ondo nora joan behar dudan. Itxita. Igual orain ez dut honak horri behar. Hace ongi etorria. Baina
jundire goiko resort hortan, bai. Jakin bat zen nola metun resortura. Nola atera naiteke hemendik? Irteteko tokirik balda. Sekula vuelta. Osa, eman dut sekulago vuelta ezertako. Nola irten daiteke hemendik? Hemendik ezin da. Hemendik nola bait, ez da ere ezin da. Ui. Beste tokiren batetik ez da ere. Bai, nola ez. Oso ondo. Nik ez dakit hemendik atetzen. Zer, beharko duan gida bat hemendik atetzeko? Ez ez zentzu dauko honek. Hemen ez dago zerrez. Niok ezin du sartu. Eta nola iritsi naiz ni hona orduan? Ai, apa. Nola iritsi naiz ni hona?
Etxe baten barrutik. Dakit, bi aldiz hitz egitea edo. Dirua, dirua. Ez dut ulertzen. Uzak zer egin behar da. Uzak zer egin behar da. Nik atera nahi daiteke. Igual hemen nagoela Jesus. Eta horrela izan daiteke, nintzen horretzen. Minozero, nintzen horretzen. Posible unik egan egin eta guztiari. Zer da? Eta da igo. Hola.
Kasi beharko da munduan orokoaren, Akit nik nola nagon. Izango da hiperpoloa. Hori ditzen ari nuena. Eske poliki juten da. Hau zer da, nagoen tokia. Kaixo. Igual da, ¿no? Bikain. Hemen ez dago ezerrez. Eta hogei. Uarte txikia. Hemen ez da ezer gertatzen. Turtle Shell. Ordoka da. Igual bizi dago.
Hemendik zara horitzen naiz. Eta hemen errixka bat egon. Ba, orain eskibatzea dituzte horiek. Hauek zen urik ez zutenak. Bai, hauek ziren urik ez zutenak. Hemen norbaiteri hemen ez dut ezer behar. Watson. Bai, nik irekita. Hau izan da. Hurra! Mugelbelt. Bikain. Musika bizkortu da. Honen beste zezor esaten dut. Honek berdina esaten dut. Denek berdina esaten jarraitzen dut. Orain nora joan behar dut? Ni idea. Hau da, leheno etorri naizen tokia. Uste joan behar nuela mendi batzutara. Lofty Mountains. Mountains? Aquí izango dira Mountains. Aquí izango da. Eskribatu du, horrek. Dena den hemen bat zegoen ezin da kendu animazio hori. Lofty Mountains. Hau da mandala. Monstrua da hemen, pipipipi, Sage ez daki zer. Mana tree. Hemendik dago mana tree. Mana sustaine, baina ez da infinitua. Apaga algo. Ez dut behar. Oso garestia. Gorde, bai.
Menor baita egon behar du. Eta ingo diana, me imagino. Mira, gure laguna dago toki guztietan, eh? No, argumenak. Judge. Orduan, ze... Pero sí. Mira, guay. Diru gasto bortitza. Berriz gorreko dut. It's the Palace of Darkness. Osa, gordeko dut eta ondo ninduan. Osa, juman igual beste tokira. Ondo gordeta. Judge, hemen bizi da. Ondo oso polita. Vídeos. Nada, ordoka maixu dauden, eh? Zoin agresibo izan behar. Parallax efektori atsegin dut. Txek, horrela. Mateo kriston altura ematen dio, eh? Atsegin dut pilo bat. Eta kriston detaia horri baitxoa egotea. Eta hona. Albotatik ez zineizigo. Ai... Zenbat ditut denak irakurri. Da. Abe Lincoln. Pop broma hauek.
Mana Beast ikusi dezakezu. Za. Hautsita dago. Dut bateratzen soinu hauet. Doinu hori ez dut bateratzen. Ez da nahi du. B. Beira. Vale. Menetza honen zer, oro? Ai. Benestare. Nik esan nuke lehengo tokia dela. Sartu behar dudan tokia. Fortnite is confused. Berrogei. Ahí da. Una loguita Madi. Horrek saltatzeari eragiten dio.
Hemen ez dakit merezi duen... Igual bai. Bueno, altxatuko da. Kentzen aldu bizitza horreko. Ostra, no eskibatzen duen. Egatrice. Uste dut, algo batera utziko dara hori. Hola! Akatu du. Lau dauzka honek, lau golpe. Uf, izurunda piku, txal. Esto es ataco alio. Pero no decir el magia ahora. Remedy, cura. Jack, hau da Jack. Palace of Darkness, hori zego zen azpiko hori. Ez du beste zer zaten. Eba. Nik hau nahi duen. Hau panorbait termo uz. Zelan zabiltza. Uzi dut hau ekautxi, ze konsistentzia mota hau. Oia ba. Baixo. La torre no. Sí, para qué. Ni hementxe. Eskuak ondo ditut berriro. Beraz, jolasteko prest, berriz. Eta horrengoan uste dut garatxoak, berrugak... ez dakit, ez naiz gai esateko joan direla.
Baina oso txikiak dira. Ez ditut ikusten, igual jundira, Naiz gai euneko unan esateko, baina joan diren, baina tira. Nahiko konten. Ai. Eta hola xe, hemen di bueltaka. Ea jokoa behingoz amaitzen dudan. Goizean blender pixka batean aritu naiz. Otxo. Zogadarra izan dela eta behar zenuen ebankuntza zehazki. Garatxoak dauzkat, berruga batzuk dauzkat. Berruga bana atz bakoitzean. Dauzkat eskubiko eskuan. Eskubiko eskuan bost daukat atz bakoitzean, bat orduan atzak irekitzen dizkiate, osa aragia irekitzen diate, bisturiarekin berrugak kentzen didate eta azpian gelditzen denari likido erretzaile bat botatzen diote. Da egin behar dut 3 astero. Berrugak hil arte. Eta dirudienez, hil dira. Oza, hori atzetan daukadala, justo atzlodian daukat albo batean. Bino erakuslean erdikoan eta atznagian justo atzaren puntan ditut. Orduan hilabete hiru astero, aste oso batez ezin dut eskua erabili. Apazitalker zelan zabiltza. Teorian badago. Teorian badago zer, garatxoa, berruga. Dutxa da kalera oso ondo. Nik bakarrik egon nahi dut, ez dut inorrek egon nahi. Kale atera naiz justo konpra batzuk egitera. Eta ea jokoa amaitzen den. Amaitu duzu ebakuntzekin ez dakit. Oraindik ez dakit. Baina itxura ona dauka oraingoan. Oraingoan eta badirudi hil egin dela. Neukan birusa, garatxoak sortzen dituen birusa, badirudi hil egin dela. Eta nik begi argiz ez dut ikusten, ez naiz gai ikusteko. Ea gehiago dagoen. Hori printzipio seinale hona da. Agian amaitu de bakuntzekin. Mendik 2 astetara berriz itzuli beharko dut. Ikusteko, ea zer moduz dagoen. Eta Grimer. Eta agian ebakuntzekin amaitu dut. Edo agian ez. Esango diate. Zerbait ireki da.
Hogeita marra egon naiz. Hemen zerbait dago ez, hautsi daiteken zerbait. Zegoen zerbait hola potentea usteko gauzak. Ez da. Ez da gendo nirekiko zen. Gorons especial crop. Hemendik ez dago ezer. No gustatzen zaizkian inora eramaten ez duten dituzten gauzak. Poku hau bezala. Denak 30 marrera. Hori hartu nezake ez? Ez ezin dut horra salto egin. Igual hemen da, eta hemen akatu behar ditut hauek. Eta zeo zer agertuko da. Pigmiced. Vaya cagada, eh. Mira, bosgarren maila dauka ja. Batekin nahikoa du. Arratsaldeon Tasio. Algusti duna ez da ere, Baina eskartzen da. Ovazioa. Pigmiced, gehi Mugel, gehi Ratioed, gehi No Maidens, Iron Maidens. Bai, dena ondo, komentatzen nintzen uste dudala karatxoak nire gorputzetik alde egin dutela ja da. Eta ez badut alde egin hurbil daude, Engulfed. Ez daudela urruti. Ea ze esaten jaten datorren astean. Igual magiaren bat da, behar dudana. Defender, speed up. Esku goztoiekin gozatzen. Ez dakit, ez? Badirudi suntxitu daitekela edo lako zerbait. Baina ez dakit non...
Bueno, igual bazegon beste sarrera bat. Arkaideztik ari zua. Mendi gutxira hasi naiteke, basiko nahiz berriz. Hasi nahi dut, eta naiteke aldut. Honek ez du inora ematen. Ezin dut aruntza jun. Onuntza ere ez. Hau lehen gotokia da ez. Hau lehen gotokia da. Ez dut ulertzen. Etxean bizka dago, ez dakit argia jungo den. Pixukietako bati atentzia deitu esaten da. Hori arreta? Erderaka da, ez? Arreta deitu erderaka llamar la atención. Bizilagunak kexatu omen dira uste eta arreta eman dit dara euskaraz. Arreta eman diote. Bueno, nire kaseroari, nire txestainari. Nere etxe zainari bizilagunek esan diote soinu gehiegi entzuten direla etxe hontan. Eta batez ere gauetan soinu asko egiten omen dugula. Eta galdetu ditea egia den noski. Eta nik esan nion begira. Errumaniako emakumeak garrasi pilo bat egiten du gauetan telefonoz deika. Arreta eman ez da kasu honetarako. Ohartarazi, ustantzait. Herri eta ez diote egin. Eta holaxe, eta kontatu nion, begira. Arrazotxo hau dugu. Modu honean
Modu honean esan nion, ezin zuela hainbeste soinurik egin. Aurrerago modu txarrean ere esan nion, ezin zuela hainbesteko soinurik egin. Eta nitaz paso besterik ez du egiten. Eta abuztutik daramagu horrela. Beti garrasika, telefonoz. Eta geldiarazten ez badut, ordu biak arte egon daitekela. Eta ze ordutan eta ibiltzen den, eta 10 erditatik aurrera. Telefono dei oso ozenak. Isus. Eta bezari. Eta hortaz gain, soinu ez gain, galdetu dute, jendeak txortan egiten duen etxean oso altu. Oso zenki, esan nahi dut. Eta bueno, eta egiten badute zer, ez? Este telefono lehioareki eta garrasi alboko herriko lagunari. Hori da. Alboko herritik entzuten da. Egiten badute inbitatzea. Jo, berri idazten da. Hori zen nahi nuena. Hori ez dut nahi. Biak, soinu asko eta txorta soinua. Ez dakit dela esan. Eta bueno, jendea txorta madabil, bikain. Osea, arazorik ez, eta beste batzuk txortan egiten molestatzen badizu, neri bost. Baina egia da, segunta ze ordutan baldin bada, pues igual ez direla, ez? Gauza batzuek oso zenki egiteko orduak, akaso, ulertu nezake. Denaren nidaki dela hemen txortan ez dira eritzen. Nik daki dela. Eta beno, nire pixukideari abisatuko ziola. Eta, bueno, komentatuko ziola hori. Berak entzuten zituen, ez? Pixkat niri esan zidan berdina. Bizilagunak esatu direla. Eta ea berak entzuten duen edo dena delakoa, eta esan dutela bere atean entzuten direla. Bere atean ez, bere pareta atzean entzuten direla, eta ber. Pues zuzen ama. Honek ezin ditu magiak erabili. Horregatik ezin nuen sendatu. Total, guzti honekin esan nahi nuena da, gauza desiente esan nahi ditun. Lehenik eta berari abisatuko ziola, esan zidan jabeak, eta amaitu horretik, nirekin hitz egiten amaitu horretik, hau telefonoz hitz egin genuen, galdetu zidan baita ere, ea norbait lehioan masturbatzen den. Eta ni nola lehioan. Bai, lehiotik ikusten omen zaituztete masturbatzen. Eta ni, Osa, masturbatzen ikusten bagaituzte, berriro ere, bestalde batera begiratu, eta kitxo. Baina, hau nahiko arraroa da,
gure ondoan dauden bizilagunak gure ondoko bizilagunak ezin gaituzte ikusi. Zaratak molestatzen dizkieten bizilagunek ezin gaituzte ikusi leihotik. Ez bai dago angeluri, gure leihoak kanporago daude beraiena baino. Orduan, gu leihoan masturbatzen ikusteko, leihoan bertan masturbatu beharko genuke. Oda, leihoa ireki, eta leihoan erdian jarrita masturbatu beharko ginateke, kanporuntzu egira, bestela ezin gaituzte ikusi. Ni masturbatuko banintz nire gelan, ikusten nahuena, ikusi nazakeena, baina eta leihoak irekita badituz da, nire etxean beste aldean pareko etxean dagon, 50 metro edo 100 metrotara dauden bizilagunak ikusi nazakete masturbatzen leihotik. Baina ez nire ondoan dagoena, ez zaratagatik kexatzen diren horiek. Dena den, nire leihoan masturbatzen banaiz, ez ez gustatzen, begiratu beste alde batera, Minotira hori ere iritsi omen zaio. Ez dakit zer esan. Hemengo bizilaguna, nahiko arraroak. Deiak, leiho eta txorta egiten gauza bera ziren antza. Agian bai. Zer da, I shade will test you. Eta bida eskubian nola ez den amaitzen ondo, ez da txat hori ez da ondo izten. Bugatu dago. A ber, zerke ematen dion mina hori. Silence, atxegin dut hori, Dark Force. Beste kexarik. Ez, beste hau den argia, agian joango zelako aipatuz hori neuk asmatuz. Ez, bai, dena lotuta dago itxoin. Eske, nere burmuinak ezin du gehiago. Guzti hau lotuta dago. Orduan gauza da, arreta eman diotela, edo dena delako da. Target Takashin. XP 8.000, 3.000 G. Oia, ez dut zer egin. Evil Gate. Meset. Hori, gauza da. Ze gaixi adierazten nahi zen oraintxe bertan. Bill Gates. Guzti hau gertatu da, aste honen hasieran. Bueno, ni kexatzen ari naiz soinuaz, eta buztutik. Baina guzti hau gertatu da, ez dakit astelen honetan erlako zerbait. Eta astelenean, pertsona honek utzi du gauetan telefonoz hitz egiteari. Baina, orduan hasi gara orduan hasi da argia juten. Eta
argia juten da, bera ez ezik beste guztiak sukaldatzen ari garenean. Ni sukaldatzen baldin banago, argia juten da. Alicantekoa sukaldatzen ari bada, argia juten da. Eta Costa de Marfilekoa sukaldatzen ari bada, argia juten da. Baina, Rumanak sukaldatzen duenean, ez da ezer gertatzen. Eta bera ez bali nago, eta rumana ez bali nago ere, ez da argia juten. Zelako telefonen bizitzara, orduan, aurrekoan, hori gertatzen ari da egunero. Eta atzo, Costa Marfilekoa zerratu zen, eta juntzen bere atera, eta deitu zion, eta galdetu zion, ea zerbait, telebistaz gain beste zer jarrita zeukan, ze argia juten ari zen, ja ez ginen sukaldean, eta hala ere argia juten zen behin da berriro. Eta besteak ez ez. Rumaniarrak esaten zion, ez zegoela ezer konektatua, baina besteak aurpegiratu zion bere gelan beroa handia egiten zuela. Eta, karo, kristonotza egiten du etxe hontan. Eta ea ez zeukan kalefaziorik jarrita, eta horregatik ari zen saltatzen argia, ze beste guztiok ez geneukan ezer jarrita. Eta argi guztiak itzalia zeuden, eta besteak ez. Eta baina eske, kriston beroa duzu hemen, seguro ez duzula ezer jarrita, eta berak ez daukala ezer, eta ez duela ezer jarrita. Eta teitsi zion, eta Costa Marfilekoa nire atera jozun, eta esan zion, ikusi diot, argindarrera konektatua daukan estufa elektriko bat. Ordun, ni suposatzen nuen hori izango zela, egunean ziur nago, baina dirudienez pikatu delako, arreta eman diotelako edo dena delakoa pikatu egin da, eta orain nik uste dut besteak sukaldatzen ari direnean nahita jartzen duela argia salta dezan. Eta hori da kontatu nahi nizuen historioa. Bai. Nola dago bizitzak entzenion zeo zer. Eta alaxe gaude. Akatu naute. Viva, la Pepa. Segiton zuntxitu dute, ez dakit, igual maila gehiago igo behar ditudan.
Hau ez da garbigailuaren guden pertsona berdina, ez da? Ostra, no nago. Vale. Garbigailuen guden pertsona berdina. Ez. Pertsona horrek alde egin zuen. Orain hau da etxai bihurtu dena. Beste guztien etxai bihurtu dena hau da. Aliatua zen hau, orain etxaia da. Star Wars. Eta alaxe gabiltza. Kontatu nizuen nere gurasoak printzipioz. Etxe berrira mugitzekoak dira. Baina arazotxoak eduki dituzte zerarekin, muebleekin, altariekin. Ez dizkiete ekartzen. Edo gaizki ekarte dizkiete, hori kontatu dizuet. Noiz hori zen hori kontatu dudanik. Ez. Nik ez dakidu behintzat. Beno, etxe osoa eraikia dago eta guzti hori, eta dago jendea ja etxean bizitzen, baina beraie pixu hortara ez dute mugitu nahi, altzari guztiak iritsi arte. Eta nago ez da mendik. Agiame baino ez dugu kasurik egin, klasiko bat. Apira, zer, no? Total. Altzari horiek dira telebista jartzeko altzaria, handiena, hori apalak ditu. Oso zen ama bedinkatu da. Leave me alone. Egun daiteke hemendik. Hemendik zen. Bueno, hori apalak dauzka eta guzti hori, gero pasilloan dagoen beste bat, eta ate ondoan, etxeko ate ondoan dagoen beste bat. Kaixo ez dainu, zelan. Bue. Altariak ekarri zituzten, eta ate ondoan dagoena hil dira hobeto. Txena. Honek zenbat horbarreko eskuperatzen zuen, nahikoa. Ate ondoan dagoena hautsita ekarri zuten, orduan bueltan eraman. Pasilloan zegoena beste kolore batekoa montatu zuten,
eskatuaren berdina, baina beste kolore batean. Eta telebistarena nola esan, pieza guztien gutxi gora bera ehuneko 85 edo ekarri zituzten. Orduan, montatu zuten ehuneko 85 ondo ekarri zuten. Orduan, montatu zuten ehuneko 85 bino gelditzen ziren piezekin, jarri ezin ziren piezekin, iruditu zitzaion muntatzaileari egin zitekela, pixkat obra pikasiano bat, eta jarrizun, bihurtuzun, horra aurkituzun tabla bat apal batean, eta atzean jartzen den adornatzeko taula bat, jarrizun horizontalean beharrean, vertikalean, porque no. Zen nola txikiagoa zen, holaxe. Bai, horrek esan nahi du etxez mugitu naitekela laster, bai. Bigarren aldian, hori lehenengo aldian, bigarren aldian, beste kolore bateko altzaria ekarri zuten, eta ez zituzten gelditzen zitzaizkigun piezak ekarri. Zuliko nahi zatzera, gordetzeko. Ez zituzten, ekarri zituzten nolabait esateko altzari berdinak. Bigarren tandan altzari berdinak ekarri zituzten, lo único, hori, pasillokoa beste kolore bat zeukan, bigarren kolore bat ekarri zuten. Ez zuten telebistaren altzariaren pieza berriak ekarri, eta bigarren aldiz kaleko atekoa hautsita ekarri zuten. Nik uste dut ekarri zutela aurrekoaren berdina lako zerbait. Total, hirugarren batean juntziren, eta pasilloko altzaria hirugarren kolore batean ekarri zuten, hori ja kolore eskatutako koloreana. Eta azkenean laugarren aldian etorri direnean, gelditzen ziren piezak ekarri zituzten, baina ateetako bat gaizki jarri dute. Pixkaten kursiba jarri dute hola albo batera, eta hori konpontzera etorri behar dira. Gainera, nire amak dei bat jaso zuen, señor batena, esanez, sí, yo he comprobado personalmente todos los muebles y todo le va a llegar perfectamente, no sé qué. Amak beste gauza batengatik berriro deituzun enpresara, eta esan zioten pertsona hori deitu ziona enpresako jabia zela. Zuzenean berari deitu ziona, eta ez dakizer, eta ez kezkatzeko. Total. Pasilloko mueblea iritsi zen, bere kolorean, telebistako muebleak pieza guztiak iritsi zen, bino horietako bat gaizki jarri dute, pixkat gaizki ajustatu dute nolabait esateko. Alboz jarri dute atea gaizki dago. Eta ate ondoan dagoen altzaria ekarri dute udako bertsioan.
Hola, bueno, aireatzeko erreixagoa izateko, pieza guztiak ondo daude. Hori, esan ziona nire amari izan zen, he comprobado que todas las piezas están bien, eta egia da, pieza guztiak ondo daude, baina ateak jartzea ahaztu zitzaien, edo ateak ekartzea ahaztu zitzaien. Orduan, azkeneko altari hori falta da, 5. aldiz etorri behar dira, ateak jartzera. Gezurrik ez duten esan, behintzat. Jarre egin bino, gero badago beste batzuekin toldoa jarri nahi zuten. Eta toldoa jartzen ari zirenean, nire guraso sumatu zuten beste obra bat egiten ari zirela, toldoaz gain. Eta tipoak hasi zitzaien jartzen, toldoaz gain, toldoa jarri aurretik, ura mugitzeko, osea, desagüe moduko, eta ez da desagüe bat, bino, azkenean ez, ura toldo gainean ez gelditzeko eta hori, nola baiteko tubo erdi bat, edo horrelako zerbait, eta esan zuten behira guk hau ez dugu eskatu, eta gainera, honen gainean, ja badijoa kristalezko, edo metakrilatozko, edo ez dakiz zerrezko, beste bat, eta zuei ez dizuegu hau esan. Eta besteak insistitu mentzu, baina jarri behar da, eta ez duzu jarriko. Eta zuloak egiten hasi ziren, nire gurasoen baimenik gabe. Eta azkenean behartu zioten langileari enpresara deitzea. Esateko, konprobatzeko ez dela jarri behar. Eta hori, tipoak gastatu zuen denbora pilo bat, gero zuloak berriro tapatzen. Eta zuloak berriro tapatu zitunean, hasi zen toldoa jartzen. Eta toldoa jarri zuen, baina nire gurasoak konturatu ziren, toldoak ez zuela behartzen guztia tapatzen. Ze, oiala, behar baino askoz txikiagoa zen. Orduan toldo guztiak kendu berri zantuten berriro. Eta ekarriko dute beste bat handiagoa. Eta berriro itxoitera. Orduan bai, toldoa ere pendiente dago. Dena ondo. Eta holaxe. Eta beno, amaitzen denean, asunto hau, jungo gara. Nora baitera. Horiek eskibatzute gehiago. Bai. Rugmiced. Eta beno, bai, principios alde egiten dutenean, ni beste aldera jungo nahi.
Eta etxe honetatik at bizitzeko aukera izango dut. Baina orduan ze historia kontatuko dizkizuet. Baitut historiarik edukiko. Zalda tristea, egin batean. Baina tira. Nik ere lasaitasun pixkat merezi dut nik uste. Edo ez. No, maila berean hau uste dut, eske... Hogeita hamaika leheno baino maila gehiago. Eta akaso ordenagailu berri bat etorriko da. Toki zaldatzen naizenean. Zei da. Gustatuko litzake bada garaia. Ordenagailu berri bat edukitzeko. Super Nintendora ganoraz jolasteko. Ez, bine igual dauzkadan joko pixka potentego batzuk zuzenekotan aritzeko. Akaso Valorant, noizean behin. Baina hori baino lehen gustatuko litzake Super Nintendoko jokoak aurten amaitzea. Erronka... urteko erronka bezala. Gehiago itxen behar da hemen. Nik uste raiatuko naizela pilo bat. Honekin. Ez dakit maila zigotzea merezi dun, edo hobe den. Igual hobe da. Jartzen zuen salmando, ez? Osea, zuak ematen dio lan mina lehen ikusi dudan bosari. Beraz, errekuperatu. Eta zuarekin erasoko diot eta listo. Hiltzen den arte. Zema desenez jo dauzkazu jolastear. 3 gelditzen zaizkidu bakarrik. Eta hemen aurrean duzuna da bat. Baina, igual, luzeska dira. Secret of Mana. Earthbound. Edo Mother B. Eta Terra Enigma. Hoiekin amaitzen du Super Nintendo. Ez da asko, bino pixa konsistente izan behar dut. Ez badut...
aurrera. Ez. Ez baditut garatxoak, horrekin irabazten ditut bi aste. Garatxoena sendatu baldin bazait, 2 aste gehiago izango ditut, 7 gelditzen dira. Eta pixa konsistenta baldin banaiz jolasten, lortu daiteke. Venga. Segi. Venga. Aurrera. Bentsatzen izena da, zergatik ez da ikusten alboko hori. Nik zer jarrita daukadalako. A ver, zein da hemen kentzen duen asko. Honek ere. Blaze Wall izango da. Ez dituzten nahi dituena botatzen. Aletazio eskerrik asko hemendi pasatzeagatik. Eta egongo gara. Hemendi gutxira. Ez dituzten erasoek. Ez dituzten, eraso egiten. Hola, bai. Gacho. Igual animazioa luzegia. Bitxoa da gero ez da txikiago, ez? Ba, igual animazioa oso luzea da. Ez daukat ezer.
his level. Bueno, hilko alda. Zenba bizitza zeukan. Ez dintzai askori geratu. Vale, hilda ya. Hey. Bang. I am the spirit of darkness. Oso ondo. Bikain. Zertarako behar dugu hori. Eta euskalo. Egin behar dudan, baina ezpatarekin jarrita. Ez. Bueno. Honekin atera gaitezen. Ega pixat egitera berriz. Triki. Sendatu, gorde. Gauzak erosi. Hemen erosten ziren, ez? Hogeita zazpi mila. Zo gaizki. Baina urrengo herrialdean erosiko ditut gauzak. Leno egondu naiz herrialde batean nun zituzten gauza super garestiak bino ematen zuten zerapio bat. Defentsa pilo bat, defentsa bono super handia. Eta ez diten mango denentzako erosteko, baina behintzat erdia edo erosten badut. Eta ben imagino Umarko detela gora, hitz egitera jakintxuarekin. Jakintxasu. Jakintxuarekin hitz egin barruzula. Aia, zesaten diguten. Hemen ez. Hor kontatzen dute munduaren historia dela zerbait. Oion txorra batzuk ere kontatzen dituzte. Bueno, ze. You will not overcome yourself. Itzen hemen, ez? Osa, zen bere anaia segon tokian, bale, nastu naiz da templua, eta bere anaia zegon
Astu naiz. Bueno, gordetzea merezizun, nik uste. Hemen, ezin nahi zuzen... bai, ezin nahi zuzenean joan. Hene bada. Ostra, gentzen dute, Horri bakarrak entzun dio. Ai, bala, ostra. Hemendik toki berera iristen naizela. Tardatzen un gutxigo egan egiten bino. Behan eskak, etorri hona. Aha. Suarena ere bai. Edo zer gauza botatzea izutela, estuneatu gelditzen zara. Ez du jolase botatzen zuten. Mea. Natozte hona da utzi pakean. Vale, hemendik da. Eta gainera, honekin igo behar dugu. Dena, ez que ez du jola. Zer, botatzen izuten? Ez dun. Ez dun jakin nahi zer den. Mesedez. Zain atzaian botatzen txarrena. Ai. Eta berriz ataskatu da. Venga, txikita. Segi gora, utzi hoiek pakean. Eta hemen anaia zegon. Bi jakintxuak. O bakarra. Where is George? Gold Islets northeast of here. Osea, hortarako etorri nahi zona. Ba, Gold City hori hortik etorri naiz. Hor ez neukan ezer egiteko. Northeast esan du, ez? Baina jetxi behar dut. Ez dut jetxi behar, ze honekin zuzena nikoa, ez da? Ai, bideojoko hauek. Northeast. Hau zen. Hau ez da. Hau ez da. Irla bat zen.
uarte bat northeast. Hau bai, hau da. Hau zen, bai. Eta hemen, ezin nuen ezer egin, inork ez zuen egin hitz egin nahi, honek ez zuen egin hitz egin nahi, I want to do it with you, vale. Igual hemen aurkitu dezakegu Sage hori. Hemen badago erregea, hotelean dago. Zergatik dago erregea hotelean? I don't know. Eta honek armak hobetzen ditu, binonik dirua behar dut defentsarako. Eta hori hemendik zegoen. Suposatzen da zuhaitz hau ere urrezkoa dela. Dena omen da urrezkoa. Eta behira zen baliotitzen gauzek. 30.000. Matere gaztero emotetxe hotzen da bil. Flower Sweet. Very sweet. Duke Helm. Dragon Helm. Pero si és aquest bat. Bakarra erosi dezaket. Besteak erostea. Eta hau ez. Lazuri. Imagino. Lazuri. Jo, eska 13:35, gatxo. Mira ez berdintasuna, Eta ja, diru gabe. Du berurik. Eta beste daukadan guztia salduta. Ja, baina esker daukadan guztia saltzen badut, zer gabe gelditzen naiz. Zer egin dut? Saldu beharrez nuena saldu. La Virgen. Ai, mierda. Jo. Ez nago. Pentsatzen menutik kanpo nengoela. Eta dirua galdu dut, ezta. Menu hauek, menua mierda.
Koste honen gatik. Hamar mila zizisten txapela horietako bat entzako. Txori txapela. Me la pela. Hau da in eta igotzen zera goiko mailara eta hemen erre dago. Moni dena neria da. Ate txapeli gabe. Txoraldan egiteatik. Hauek ere ez dira. Ajate. Locked. Hemen ezin da sartu. Eta gero hor goian dagoen horrek esaten du dagoela Southtown no seke. Dena bisitatu dira. Gastatuko dugu dirua hemen. Gure laguntxoarekin. Naiz eta erabiltzen ez ditugun, baina, bueno. A hat in time. Eta gorde egingo dut, bada ezpada. Diru galtzearekin bada ere. Ez dut jolastu. Zuk bai? Gauza berriak ez ditut jolastu. Gorrota ditut. Oso polita. Itxura hona dauka. Southtown edo Downtown. Hau, dorrea izango da. Ez dakit nola... Joan hijoa al South. No ez dago zer. Hau baldin bada... A ver, gaixi egiten nahi naiz. Non dago, galdu naiz. Hemendik ez? Southtown era juteko? Edo da tokian bertan? Ez, hemen ez da. Hemen toki berera iristen naiz. Dimentsio gehiagi nire ordenagailurako bai. Iru. Southtown ez dago in the south. Southtown. Observa. Ez dirudi oso Southtown. Uf.
Hemen jetxi naiz, ez? Eta zer da? Jo, berriz hemen. A ver. Igual dago tokian bertan eta... Estoy haciendo el canelo. Zeuztan iparraldean izto, mendebaldean nortzan, mendebaldean baita ere. A ver? Hori zer da, begiratu duzulako, hau zer da? Ah, vale. Ai, amatxo maitia. Non zegoen hau. Golden City hau, non hostia zegoen. Uretan zegoen, ez? Hori izango da. Zer da? Mesedez agertuko alda, ez que... Ez dut mapa buruan, ez ez etortzen. Galdu naiz, ez diot zentzurik hartzen mapari. Hemen egon naiz. Hau ez da. Berriz toki berean. Galdera rato bat, a ber, ze agertzen. Berriz hemen. Hey. Toki berean nago, ez? Bai. A ver.
Ez da bertan izango, ez? Rollo hemen. Ez da. Southtown urrezko horren hegoaldean. A ber. South, hegoaldera. Unez poliki. Hemendik. Gauza hori da. Hau kainoia izango da, ez? Berriro, Hemendik, hegoaldera. Ekialdera. Ekialdera. Atzera. Txin. A ber, west. Hemendik ekialdera. ¿Qué pasa de esto? A ver, Emeretzi... Emezortzi, Southtown, Northtown... Claro, Northtown Imperioaren Northtown. Joño, gaina mapa honekin asko zerrexagoa da ulertzea, zentzu ematea munduari. Vale. Orduan txena. Hemendik ekialdera guten bana, baina Osa, hau da Northtown eta hau da Southtown. Edo ez da. Ez, hau etzen. Hoi musika hori ez, musika hau ez. Hau bai. Hau zen Southtown. Ez. Berago zegoen. Igual bai dela, Edo guzti hau da. Hau izango da, zergatik ez du ezer jartzen. Horen, ez dakit zertan etorren nintzen ona.
Bilatzea tipo hori, ez? Hemen zeuden... Hemen zeuden toki sekretu, ez? Hau ez da estolderietatik juten nintzen ura. Business at the castle. Mundu guztia egin hitz egin. Castle party. Joder, ba. A ver, ez den hau. No, ese ez gizon. Hau da, gaizki zegoena. Dena gaizki, baina dena ondo. Ez dut ikusi zure emaztea. Krisi. Esan jozu Netanyahuri. Jo, ez dakit hau den, edo ez den. Vale, oso. Musika aldatu da, eta horrek esan nahi du beste estoldeetara sartu naizela. Baina ez dudan ulertzen da jun naizen hegoaldera edo ekialdera. Osea, edo iparraldera, nik esango nuke hau hegoaldea dela. Baina noren bila nabil. Considers this town, Southtown and the Gold Isle. Joder, hau ez da orduan. Osa, bestera jun behar dut. Baina bestea, behiratuta... 16 hori... Osea, eta hau zer da orduan. Hau zabera da. Ibala, hosti. Jokuaz gehiago gozatzeko. Ez dut ulertzen, non dago berez. Hau baldin bada templua. Non dago. Hemen ere,
Toki berean nago. Eta zure mapa hortan jartzen du... Soy tonto, tío. Hemezortzia da, ez 16. Hemezortzia da. Qué puto tonto, tío. Joder. Ah, mira. Justo behar nuena. Ah, vale. Hau zen dena? Imaginatu hona etortzea ezer gabe. Jakin gabe, tío. Tarratut, 30 minutu tarratu ditut. Hau lortzen. Eta gainera, historiarekiko kriston txorakeria... En fin. Mira, pixka eta zerratua jokoak, Hain nora noa, aruntza. Lehengo toki bera da. Ez ulertzen ari. Hau da, lehengo tokia. Bordu, ni jute manizoen onuntza. Aurkitu beharko nuke. Nondi zegoen, ez? Nondi bueltak zegoen. Nondi inguruan. A ver. Berriz, hemendik etorri naiz. Bai, eta esan dugu ekialdera. Ekialderuntz etorri ba naiz. Atzeruntz baldin mani joa. Bai, hau da. Mendebaldera joaten baldin ba naiz. Bale. Zerratzen hasien nintzen, Gordeko dut, gehiago zerratu behar naizta. Eta ordu dire. Ia sortziak. Ni pentsatzen un bokago handiagoa emango niola, jokuari, pero... Bera... Zakurrak. Beast Zombie. Metro da, orain zombiak esan ditugula. Metro da jolastu nahi duan beste bat. Metro... Lehenengoa eta bigarrena behintzat. No, lehenengoa. Eta gero ikusteko dago besteak jokatuko nahiko ditudan, baina... Lehenengoa bai. Horregatik igual ordenagailu dezentekoagoa beharko nuke. Guri mierda hauek. Berriz,
pare bat akatuta, kriston maila pile egoten. Ze bortitza. Erasotzen hauen bitartean, ez dut sikiera botoia sakatu. Eskerrak horrek sendatzen duen kristona. Jo, berriro zerria. Ez dut bakean. Ai, nere txai. Fireball save, Flammy Drum. Zer kentzen dio, ez dut ikusi, ez naiz gelditu zer kentzen dion. Así que... Os trato. Utzi pakean. Ez dakit honek babesten duen edo zerbaitetarako balio duen. Bestia joeta. Fire Blast. En fin. Ez du esan zer kentzen, ez du esan, ez? Orduan ez dauka.
Evil Gate. Dispel Magic. Dark Force. Dira, libratu da... Honek hau bakarri dauka jotzeko, ez? Hau ere bai, Fire Bucket. Horrek asko kentzen du. Magia asko esan edo. Ez dituzten hautatzen. Beste magia. Hori. Hau zerrikeria, ez? Pues ez geratzen ez erre. Bakarra kendu dio. Ez dio zer kentzen. Ez? Orain arte bakarra kentzen diot. Eta ez noiz fijatu. Acabo. Listo. Gora. Hau jandia. Batilda, ja. Flipetan natxiok.
Eh, Bueno, a ver, qué broma es esta. Joko nahi desesperatzen ari nago bastante. Ni pentsatzen nun, adibidez, aurreko Secret of Evermore punto hontan ja dituzu botere batzuk super txeto. Eta egin dezakezu nahi duzuna. Magiak ez dira zer kentzen, no? Necesita itez. Eskerrik asko. Zakit maia batzuk igo ditut, o... ez dut ulertzen. Pena ematen dit, ni pentsatzen nuen joku hau asko zobe izango zela. Jakinda Sword of Mana eta guzti hauen kalitatea. Baina uste nuna baina bastante okerragoa da. Okerragoa, ideia honak, baina jokua oso hautsita dago. Zagit atzera itzuli. Edo hemendik jarraitu. Parece que tienes mugitu hemendik.
Horrek 54 kendu dio. Hori egiten duen bitartean zintzaio eman. Zagit honek gehiago kentzen dion. Vaya toñas. Oso. Zenba bizitza daukan, biak hildak. Hala. Zaila hoga. Kentzen dit barbaridade. Barbaridade bat. Hecho. Ajá.
Ai, ama. Ei, bira burua deuseztu zaio. Edo ez. Ez, naztu naiz. Edo bug bat izan da, hori. Uste nun hilda zegoela. Bai. Macho. Bi gelditzen zaizkit. Mesedez erasi oso. Eskerrik asko. Zergatik jotze ditor. Ni gana suntsitu behar duzunean gateko garritik gara gortu desagertua, beros, bai. Ados. Por favor, se me ha visitado con honek. Zen garaia. Ege aspergarria da. Ez da divertigarria. Ai... Zeletaz ari zarela, zuk ze pentsatu duzu danke. Zel eta Gokuren arteko borrokaz. Neri iruditzen zaidana da hor, Gokuk errexi irabazten ziola, bai, Zeleri, baina utzi egiten dela Gohanek borrokatzeko aukera edukitzeko. A ver. Mierda honek jarraitzen du. Ba, ez dut hor, ez noiz aurrera jongo. Gorde egingo dut.
Ez dituztiko hemenik atuzten, ez da? Gokuk esaten dugu ezin duela Zelena aurkatu ez daki zer, eta horregatik utziko diola Gohaneri borrokatzen. Baina nik uste dut benetan, Gohanek esaten du, ez nik ikusi zaitut benetan borrokatzen eta ez zinenari benetan borrokan. Jarraitu dezakezu. Borrokarren animazioa ona dela oroitzen dut. Igual, bai. Gana izo oroitzen. 17.000 bakarrik, Eta ezin atearena erosi. Dragoiana. Ostra, 76, Ez osea, diferentzia kristorena da. Ez dut ekipatu ez da? Edo ekipatu baina kendu dut. Bueno. Tamalez, prezio hauek ordainduko ditugu. Ezakit nola eskantzatu daiteken urrezko ohe batean, baina tira. Ez diot ematen, Zaila da hauei ematea, igual eske askoz maila gehiago daukate. Ni baino. Tu, de dónde pico. Doom Trap. Ona. Uy, balaustra. Eskerra defentsaz deukan.
Segiton igotzen naiz mailaz, así que bai. Ezberdintasun handia gongo da, mailen artean. Blokeatu diate, tu. Opoiz engulfed. Orain zer. Bera. Eta honek ez, badauka baita ere... Ez du egin. Zailagoa. A ver, beste honek gehiago kentzen dian edo zer. Ez horrek ez dio guztiari kentzen. Vale? Zendatzen badut lehenago salbatzen da, ez? Bai. Ez? Ai, amatxo tia. En fin. Honek, a ver. Nonak entenit hainbeste.
Ez daukada gehiago, ez? Bosteun da hogeita malau. Eta etxera txibiribirin gongon. Ba, ez dakit zer egin. Probatu ez dudana da magia beltza. Probatu dut besteak entzen diote normal. Naiz gehiago hitz egiten ari. Azken aldian daukat sumatzen dut arazoa ez dakit den lo gutxi egin dudala aste hontan edo zer. Dauzkat 7.000 gauza buruan. Eta ari zait kostatzen bastante kontzentratzea. Bang. Erosi dut Raspberry Pi bost bat. Eta nahi dut egin Dropbox moduko bat horrekin. Ea lortzen dudan. Bang. Eta aurrerago, igual erosten dut DNS izen bat. Neria propio zakite. Eta erabiltzen dut servidore bezala. Hori ere gustatuko litzaidake. A ver. Jesús. Arratsaldeon, Lasto Txapel, ia Gabon, zer lan. Ondo ala. Ni hemen Secret of Manarekin pixkat sufritzen. Ranma. Euskaraz. Bazegon, ez? Hasi gera. Hasta bat isla. Ez dakit Ranma euskaraz dagoenik. Vale. Ranma betiko seria, ez? Edo berritu dute.
A ber. Hau probatu dut. Honek entzun dira, Honek entzun dira bizitza. Berritu dutena, bale. Segure gainetik pasatzen da, eta fulminatzen dit. Horrek entzen dio bastante, Bina ez da nahiko. Pues que sendatu. Ni ez dakit noiz bostuna magostoiek nik endu ditut edo besteak. Berreun da hoi. Wow. Es que... meses... Igual da defentsarik ez daukadala. Eta horregatik suntsitzen ari nago. Bazen garaia. Ni Ranma naiz oroitzen oso ondo. Bagit protagonista aldatzen zela urotzarekin o hotza edo beroarekin olako zerbait. Mutiletik neskara olako zerbait. Eta arte martzialen inguruko zerbait zela, baina bestela ez dut oroitzen. Gehiago, eta orain zagartuko da, beste monstro bat. Beste espiritu bat. Lumina. Urarekin ezagutu bihurtzen arte martzea ditu eta komedia Lamu egiten zuen mangaka berdinaren Lamu. Hortaz bai ez nintzela oroitzen.
Eta lamu zarragoa da, Lamu ramba baino zarragoa da. Izan daiteke. Lamu pixka suku moduko batzen, ez? O deabru emakumea, ez? Lightsaber, Star Wars Lucid Barrier, eta Lucent Beam. Erasoa izango da. Berri sendatzera. Uste mangaka horrek behar fisiologiko ezberdinak ez zituela asetua. Lamuren hau bintzuen lamu izatez honi neska izango litzateke, bale. Bikain. Ba, nik uste zerbait afaldu, uzakit zerbait afaldu. Eta igual hemen utziko dudala. Bastante aurreratu dut, uste dut. Ez dakit zenba gelditzen zaidan, Bino tira, igual begiratu egin barko dut, a ber, zenbat gelditzen zaidan aurrera egiteko. Badago inor, zuzenekoa egin nahi duena, edo egiten ari dena. Zeni, ja bastante daukat, hainbesteko txorakeriekin. Jo kontan, gaurkoz. Begiratuko dut, a ber, zenbat gelditzen zaidan joko amaitzeko, ze gaurkoz, gogoa baditut. Ez dut uste gero afalostean egingo dudanik, ez dut zuzenek hori egingo, afalostean. Bihar, ez dakit, bihar goizean akaso. Ez dakit, igual bihar goizean. Pentsatuko dut, segunda ze ordutan esnatzen ari zen. Eta gustatuko litzaidake datorren astean a ver, argia joango zaizu sukaldean apustuak. Espero ez dakit zer egingo dudan. Aukendu gabe. Bang. Terra Enigma, Secret of Mana eta Earthbound. Secret of Manarekin 30 ordu ez dara matzat. Ez dakitzen badagarrena den hau, 4. edo 5. sesioa. Hau izango litzateke hemengo hau bakarrik. Zeratik erditzen dira hemen 6 aste eta hemen 7. Hau eda. Hau eda. Eta hau ere eda. Agane partida hori oso ona izan zen. Agane asko gustatu ditzaidan. Agane oso joku ona da. Oso ondo pasanun. Eta nik uste dut zuzeneko bezala divertigarriagoa izan zela Secret of Mana hau baino. Gero ni ere ez nabil azkeneko aste hauetan
oso katoliko, eta buruan gauza gehiago ditut, eta iristen naiz etxera burua frigituta daukadala. Egia esan aste honetan justo zita batzuk eduki ditut, beste bizitzako hitzorduak eduki ditut, eta ez dut arratsaldean unerik ere izan em, zuzenekoak egiteko. Ze aste honetan ja atzak ondo nitun jolasteko eta guzti hori, bino denborarik ez dut eduki. Orduan, gelditzen dira, esan behar nuen amabi, hau gaizki dago. 2025. Bueno, gaizki, ere ez dago. Berdina da. Horregatik hau ateratzen zitzaidan gaizki. F hau da. B. E edo F ondo zegoen. Berdina ematen du, baina tira. 12 ordu jolasten baditut. Astean. Lortuko nuke joko hauek pasatzea. Horrek esan nahi du, egunean 2 ordu jolastu behar ditu dela. Bueno, kontutan eduki behar da, Secret of Mana erdia edo pasata edukiko dudala. Jada, así que, bueno, hori da hilabete hauetarako jarri dudan erronka. Aste hontan berriz begiratzen izkiate atzak, erretzen badiate aste hau galduko dut, eta ezingo du jolastu, eta pues, aste hauetan ventilatu beharko ditut jokoak nolabait. Ba, holaxe. 12 ordu, egunean ia 2 ordu dira. Zailago, baina tira. Hau kenduta, urte amaiera iristen banaiz, perfecto. Eta datorren urtean guzti hauek egitea auskalo. Bue, hori da dena. Esan bezala ez nago daukat burua oso argi. Eskerrik asko, hemendik pasatzeatik. Eta beste bat arte, ze uste dut ez dagoela inor zuzenekoa egin nahi duenik, ez da? 3, 2, 1, 0. Bale. Zuek ere zaindu, eskerrik asko norbait, eskerrik asko Gazto Txapel, eta eskerrik asko pasatzeten guztioi. Eta bai, beste bat arte. Aio!